Tenochtitlan hiri ospetsuan etxe ederrak aurki ditzazkegu. Hauetako batzuk lorez apaindutako patioak dituzte. Paretak harrizkoak dira, teilatuak zedru saidunez eginak. Etxe hauek kuikakali dute izena, eta bertan aurrak, nerabeak, gazteak elkartzen dira, betire gizon edo emakume heldu eta jakintzoaren gidaritzapean. Zertako? Dantzatzen eta kantatzen ikasteko. Tenochtitlanen kuikakali asko eta asko daude. Horregatik, gure aitona mona azteka guztiek dakite ongi baino beto, dantzatzen eta kantatzen. Goiz batez, Frida, esna zegoela, kuikakali bateko baratzera ibiltzera joan zen. Hainbat egunez ekaitza nagusitu ondoren, azkenean eguzkia atera zen. Liliek eta landarek dizdira egiten zuten kolorez beterik. Txoriak kantari, neskatia batzuk entzuten ziren jolasean. Urrunetik, artaburu errearen usaina nabaritzen zen. Izkina batean gorderik, Fridak tximu bat aurkitu zuen. Txikia, beltza, ikatza bezain beltza. Tximuak, eskuak lokatzez zikindurik zituen, eta bere gorputz osoa margotzen ari zen. Aurrez ezagutzen zuen tximua. Elkar jolasean ibiliak ziren, lorategietan zehar korrika, asetu arte sagarrak janere. Beraz, goiz hartan, Fridak, tximuak asmatutako jolasean parte hartu zuen eta bere gorputz osoa margotu zuen. Urez eta lurrez margotu zuen, bizia emanez. Margotu zuen, etxanda zegoen bitartean. Eta handik bere sabeletik, loreak agertzen hasi zitzaizkion. Animaliak, ibaiak, zerua agertu zitzaion. Baina, horrez gain, sasiak eta arantzak ere agertzen hasi zitzaizkion. Sasi horiek harrapatu eta korapilatu zuten preso utzi arte. Fridak askatzeko alegin guztiak egin zituen, borroka biziz indar guztiak agortu zituen, baina ez zuen lortu behatz bakar bat ere mugitzea. Dagoeneko, tximua desagertua zen. Fridak oiukatu egin zuen, baina jende askoren gandik hurbil egon arren, inork ez zuen entzuten. Betirako preso izanen zela pentsaturik, Frida bere buruaz beste egiten saiatu zen. Saiatu zen, baina ezin izan zuen. Orduan bere ondoan, kolibri bat ikusi zuen. Txikia beltza, ikatza bezain beltza. Hilda. Hori ikusita bere bihotza izutu egin zen. Bularretik atera eta handik lekutu zen. Ardi hilda, bihotzik gabe, baina bizitza sufrituz. Laguntza eskatu zien, buru gainean biraka zituen tximeletei. Bakoitza kolore batekoa zen, eta indartzuz eta irriz ari ziren egan, belarrira honako hau susurlatuz. Frida, zatoz gurekin. Frida, zergatik ez zatoz, Frida, zatoz gurekin. Fridak beti pentsatu izan zuen tximeletek bizitza sekartela hegaletan, udaberria zetorrenean. Zergatik ez haiekin jun. Zergatik ez haiekin jun. Eta zergatik ez haiekin jun. Eta orduan, bere burua egan joan zen. Gorputza lurrean utzita joan zen egan. Odeietarantz urrun atzera begiratu gabe. Eta handik, Fridak pozez beterik, oiukatu zuen, zertarako nahi ditut bada oinak, egalak baldin baditut egan egiteko. Eta egan joan zen, Tenochtitlan zeharkatu zuen, Basamortua zeharkatu zuen, ozeanoa zeharkatu zuen, eta etzen gehiago berriz itzuli.
Fridak beti esaten zuen berak ez zituela ametsak margotzen, berak bere bizitza margotzen zuela, eta berak gehien ezagutzen zuena, bere burua. Mexikoko tradizioak ere margotzen zituen, amodioan zortea dakarten kolibriak, berpisten gaituzten tximeletak, lizunkeria irudikatzen duten tximuak. Margotu, edo abestu zion, txabelarekin batera, joronari, seme alabak galdu ostean, ibaietatik negarrez dabilenari. Oinazea margotu zuen, gozamena ere margotu zuen, sakonki bizitzeak dakarren gozamena. Txabelak esaten zuen bezala, agur, ez da agur esaten, esaten da, maite zaitut. Todos me dicen el negro, llorona, negro, pero cariñoso. Yo soy como el chile verde, llorona, picante, pero